azkenean, bueno, sinistuta gaude argian, ba, iten degunean parte hartzea, jende guztian parte hartzea lortzen degunean, ba, emaitza beti dela asko zea aberasgarrigoa, ez? Ba, behintzat ditugulako alako ideia batzu konpartitu eta zabaltzen dialako alako mezu batzu gure artean eta adostasuna lortzen dalako, ez? Eta pixkate asmoa zen, ba, gure hurbilenekoenekin ere, ja, pixkat prozesoa jastea. Orduan, lehenengo pausu hau zen, ez genekin ze erantzun izango zen, eta izu, ba, aurkiak bete dira, eta jendia izketan egon du da, ikusten zen giro goxua zegola, eta oso gertuktik sentitzen du jendea bildu dela, eta, bueno, ba, behintzat aurrea behidako alako zea batzuk, idea batzuk edo lerro batzuk atera dira, eta oso pozik. Bai, nik uste dut etxera ez dela inorjungo balorena sartu gabeko pertsonarik. Bat batek igual esango du, bale, ulertu den lehenengoan eta zazpi aldiz errepikatu dira ze tono, modu eta forma desberdinetan. Eta bai, horrekin pozik uste dugu izan duela eguna argia egun egin duna, ez? Bestela edo zain egun izan ziteken. Eta ez, ba, argia egun egin dute, ba, bueno, guk sinistan ditugun gauzaiek ikusi ditugulako martxan egun batean eta politxario izan du da bai. Hoi da, ez? Ba, bueno, gure kasetari firma elkarrezketetan batez ere ba, indartxoak izan du dianak bertxolaria dira. Ba, dago loturarik ez dago, ba, bueno, hori ja bakitzak erabakiko du, ez, zergatik ote dan. Eta eraberian, ba, bai, argian bai ikusten dugu bersoa badala modu bat, ba, sormenari leio bat iteko ere astekarian, eta astekariak badaukala, justo irakurketa patxadatxu hori, eta orduan aukera ematen dula, ba, bueno, aktualiadeari buruzko ba, gogoetak eta ideia bereziak eta itzjokuak eta iteko, ba, formato segoki dala bersoa, ba, bestela igual zailagoa dana gure buruai permititzen, ez da? Eta bersoak aukera hori ematen digu. Gero ezta gaio kazetaritza lantzen degunean, ba, kaleko momentu fuertetan zuzeneko emanaldiak eta horri teitugu, baino era berian euskaldunek entzun behar dute argia existitzen dela jakin behar dute eta inkluso ezagutu egin beharko lukete produktua, ez? Beste gauza badaia, ba, zaletuak dian edo ez dian, ez? Baina bueno, hor daukagu ere mundu bat irabazteko. Zorionek euskaldunak gero eta gaio gehalako eta sinistuta gaudelako oraindik jende askok eta askok ezagutzeko daukala gure proiektua, ez? Eta zergatik anez pentsatu, ba, jende askori ba, gustatuko zaiola. Ez da, orduan, bueno, bide hori da hasten duguna eta baita ere hasten dugu parte hartzearen bidea eta konbentzituta gaude saiatzen baldin bagara bilatuko ditugula moduak, ba, argiako ateak izateko alako oesteko estilokoak, ba, oso perfil desberdineko jendea sentitzen duna argia gertuko, ba, oso harrera, sarrera eta irtera erraixa eukidezan, ez da, eta konbentzituta gaude horrekin proiektu askoz ere aberatsagoa izango dela. Hombre, nik uste dut kantxarako gogoa galitu zaigula, ez? Beste gauza bada, ba, bueno, gu berez komunikazio proiektu bat gehala eta olako egun batek eskatzen dula ba, denbora asko eta askoan, ba, proiektu komunikazio galderez gain, ba, beste kezka batzuk buruan eukitzea, ez da? Eta karo, ba, horrek pilak erretzen ditu edo gastatzen ditu. Eta, bueno, energia berritu ditugu gaurko egunean, baino bezperako deskargak ba, ba, kostentegia horrena, orduan ikusiko dugu, ba, aldan einean, baina, hombre, ospatzeko beti egon behar dute motibuak. Bai, bueno, ba, eskarrak argia posible, argia eguna posible egin duten guztiei, ez? Batetik parte hartu duten guztiei, bestetik Bolondres etorri dian guztiei, bestetik, ba, jo, herriko komertzio eta baserritar eta jende asko bolkatu da, erakundeak ere bai, eta, bueno, azkenean politiara ikustea, ba, dela puntu batzuk, ba, denok bat iten deguna, ez? Eta uste dut hori dela zabaldu behar dugun elikatu behar dugun bidea, ze askotan gure eguneroko jardunean ez gara kontuatzen zenbat eta zenbat gauza egite ditugun kanpoko jendearekin edo kanpoko produktuei negozio emanaz, ez? Eta guk ematen dugunean lehenengo pausua bertakoen gana jotzeko, ba, bertakoak desiatzen daude elkarlaneako eta erantzuten dute primeran, orduan urrengo bateako ere badakigu zen da formula.